Iparraldeko laborantza eta elikadura kontseilu propioa eratzearen alde bozkatu dute elkargoan. Prefetaia da kontra azaldu da eta soka ekarriko duen gaia izanen da, ez soilik kontseilua laborantza bera baizik bere biziko garrantzia duena etorkizunari begira, hautetxe guztiek nabarmendu duten bezalaxe. Arratsaldeone ikusentzuleok eta gaurkoan Gabon giroan ere murgilduko gara eta baita Gaskoie Akademiara hurbildu ere izan ere bihar Gaskoi eta Euskal izenez tailer bat proposatu dute. 2026an Gaskoie Akademiak egun urte beteko dituela eta gisa horretako geroz eta ekimen gehiago antolatzen dute Gaskoi kultura ezagutarazteko. Bestalde badira 10 urte mugako kontrolak egiten direla eta horixe salatu dute etorkinak laguntzen dituzten hainbat elkartek legez kanpoko kontrolak direla hain zuzen asteragoaz. Iparraldeko laborantza eta elikadura kontseilu propio eratzeko eztabaida eta bozketa egin dute Euskal Elkargoko bilkuran eta alde estuarekin, baina azkenean martxan jartzea adostu dute. Batzorde horrek Iparraldeko laborariak, sindikatuak, kontsumitzaileak eta gizarte zibila bilduko lituzke. On vous propose de venir autour de la table et échanger sur le sujet de l'agriculture. Izan ere, tokiko eragileek elikadura arloan urrunago joan behar dela diote. Erabaki politikoak Ipar Euskal Herriko herritarrengana hurbiltzeko, errealitateari egokituagoa eta eraginkorragoa izan dadin. Bada berrezitarzu bat Ipar Euskal Herrian, laboantxa mailan, bada dinamika bat eta behar da ezagupen ofizial bat, eta uste dit, hoai herriko argoai eskerre bai, hortara buz juten argiela eta instituzione horren sustenguz, behar dugula denak mahainan gaien ezai, eta bihar budjetak eta politika berezi bat enukiteko gazten instalatzeko. Laborantzaren gaia ezinbestekoa dela nabarmendu dute denek bilkuran eta egoera presazkoa dela. Aterabide eraginkorrik lortu ezean, katastrofikoa izanen dela azpimarratu dute. Azken 10 urteetan 600 etxalde galdu baitira Ipar Euskal Herrian. Ez da baita baina bizia izan da eta hautetsi batzuren ustez, jada existitzen diren egiturak badaude lan hori egin dezaketenak, bikoiztea litzateke beraz. Elkargoak berak hartu beharko lituzke ildo horretako erabakiak ez ditugu erakunde gehiago behar, esan dute kontra daudenek. Les éleveurs aujourd'hui. C'est un vrai accompagnement qu'ils attendent. Laborariek ez dute elkarte gehiagorik nahi, laguntza gehiago baizik. Elkargoan laborantza ardura duen hautetxiaren zatordea, osagarriak lirateke egun existitzen diren egiturak eta kontseilu berri hau. Mais là l'idée c'est d'ouvrir à la société civile, d'ouvrir aux autres collectivités. Herritarrei eta gizarte zibilari irekitzea da xedea, aholkularitza estatus batekin. Sur cette question de l'agriculture qui est un enjeu très fort pour nous ici en Iparralde. Ildo berean prefetaia da kontra azaldu da departamentuan laborantza ganbera bat badagoela argudiatuz eta horrekin nahikoa dela esan. Hemen digoiti beraz, borroka bat izanen dela aurre ikusten da. Au regard de première réaction avant le vote de monsieur le préfet. Prefetak beldurra du edo agian ez ditugu gauzak ongi azaldu edo ez dutelako ulertu. Ez da ere izanen, hemen ikusi dugu beste arloetan, beti hola izan dela sozietate zibilak hasidia ikerlan egiten, proposamenak egiten, gero instituzionik segitu dute eta politikoek bai, eta gero azkenik estatik bai estatzen dizu, ala ez. Beti iabazitutugun gaiza hoetan hole ganda, lehenik sozietate zibiletik abiatu, eta geopolitiku kondotik, eta geohertugia lorpen zumaiten nukite, eta iabazte zumaiten nukite, eta hor espantsa dut berbidian gila. Bitartean, etxaldeen desagerpenek aitzin nahi jarraitzen dute zailtasun ekonomikoak, arazo sanitarioak eta aldaketa klimatikoak bultzatuta besteak beste. Frantziak barne mugen kontrolak berrezarri zituenetik 10 urte igaro direla eta hainbat elkarte eta talde mobilizatu dira larun batuntan neurri horrek eragiten dituen giza eskubideen urraketak salatzeko. Antolatzaileek azaldu dutenez, azken urteetan hainbat aitzakia erabili izan dira kontrol horiek justifikatzeko. Lehenik terrorismoa, ondoren COVID-19, haien ustez kontrol horiek gehien bat migranteak edo larru beltza duten pertsonak penalizatzen dituzte. Etorkinei esaten zaie, buelta, egun batean 6 aldiz gertatu da, eta gehiago ere. Eta orduan, hori dela eta batzuk pasatu dira Igerika,
eta ito dira. Dakigula hemen txe bederatzi hil, 6 hemen eta 3 trenbidean, eta, Pirineo Atlantikoetan 13 arte bederen, batzuk ez dakigu. Menditik ere abiatzen dira, eta mendian batzutan galdu iten dira. Frantzia kontrol hauek ezartzen dituen Schengen eremuko herrialde bakarra dela nabarmendu dute. Etengabean, 6 hilabetero, azaroaren batean hasita, 6 hilabete, 10 urtez. Hortan da, espezialista Frantzia da, estatu bakarra. Frantzia osoko 6 puntutan eta Hendaian ere, geltokiaren aitzinean egin dute hitzordua eta bertatik erretentzio zentrora abiatu dira. En le causa procuraida e sindic de la ciutat de Bayona. Urtemuga berezian Bayonaldeko Gaskoi Akademiaren zat 2026an mendea 100 urte beteko ditu. Qu'il y avait élégits, qu'il y avait commerçants, qu'il y avait médicis, qu'il y avait ensenyaires, qui han tots que parlaven gascú et que s'eren enterats d'aquesta època que la llengua gascuna que començava a baixar. Baiona inguruko 20 bat lagunek sortu zuten akademia, hautetsiak, saltzaileak, medikuak, irakasleak, gaskoieraren apaltzeari buru egina izan zioten, beren artxiboetan duela 100 urteko egiazko perlak daude. Gaskoierak garrantzia handia izan du Baionan, hemengo hizkuntza ofiziala izan zen 400 urtez. Orain, guti entzuten da, hautetsiek bere presentzia bermatzen dute alere bizi publikoan, Angelu eta Erangoa artean. Euskal Hirigune Elkargoak gaskoin teknikari bat dauka ere, mintzaira sustatzeko Baiona inguruan eta Bidasune aldean. L'idée est d'aider la langue dans l'espace public, donc que travaillons dans las communes. Gaskoiera sustatzeko herriekin lan egiten dute, eremu publikoan, Bidasuneko haurzaindegian eta eskolan, samatzekoan ere, irakaskuntza helduentzat eta mintza praktika ere, hemen bezala Angelun. Que haya aprendido a parlar gascon, la lupa y la mai, a Biarritz. Que cau continua, et puis, com dicen que esperan que hi hagi més de lluents. Ekimenak beti gaskoieraren alde, aste arte honetan Eusko Ikaskuntzako Baionan duen egoitzan, Andre Pez Gaskoi Akademiako kideak taileran proposatuko du Euskal eta Gaskoi izenak deiturak hobe ulertzeko. Laster Tintin komikiaren ale bat gaskoieraz aurkeztuko dute ere. Baionako Gabonetako ikuskizunak klasiko bilakatu dira eta galdu ezineko hitzordua dira askorentzat. Egun pasa, pizkat ikustera, norian igo gara, oin dala gutxi, eta oin bueltatxo bat emotera. Hona etorri egun pasa inez, ibiliga bisitemen norian, sartuko gara hor azokara, eta gero, bertan bazkaldu, eta arratsaldean aurrari joan bezala, giro murgilduz. Egu berritan zerbait egiteko gaurrekin? Bermeotik etorri gara eta egun batzuk egitera eta oporatan egotera. Lehen urtean orain dela 2 urte ere hemen egon ginen eta hori, oso ondo. Hiria bisitatzeko egunak dira hauek, merkatua, erosketak, tokiko produktuak eta nola ez, noria edo errotandia. Gantzitik eta heldu gara noria montatzeko. Noria gustatu zait asko. Paseo bat emango deu eta gero bazkaltza jongo gea. Venimos de Valladolid. Valladoliditik bi autobus iritsi berri, besteak beste txokolatea dastatzeko prest. Vamos a comprar un poquito de chocolate. Nosotros es la primera vez que venimos, o sea. Muy bonita la ciudad de Bayona, sí. Faroltxoen askatzea bertan bera gelditu izanak ez ditu Gabonetako ikuskizunen maila gutxitu eta beste molde bateko animazioak gailendu dira, karrikako desfileak kasu, argien protagonismo bereziarekin. Asteburu hontan lehen ikusgarriak izan dira, baina datozen 2 asteburuetan ere, antzeko ikuskizunak izanen dira Baionan. Gabon giroko irudi hauekin gaurko agurra, ikusentzuleok bihar arte!